Osa eta Mujika gea, Xabier Mujika eta Jai Otzosa, eta hemen gaude Gaztezenan gure ikuskizun berria prestatzen, Kenofobia. Gure lehenengo lana Saenli eta Saenli 3 izan ziren, karekako eta antzokirako bertsioak. Gero Portugalen egon ginen kare konpainiarentzako produktu pieza sortzen, eta orain hau da Osamuskako bigarren pieza edo. Kenofobia da beldurra, espazio hutsekiko beldur irrazionala. Pixkat abiatu geha espazio hutsorrekiko beldur horretatik barneko hutsunera iristeko edo. Kenofobia festa batetan inspiratuta dago. Deno dakigu festa baterako aurretik dauden espektatibak, festan dagoen poztasuna, baina festa amaitzen da eta hutsunea dator. Eta hutsune hori erabiliko dugu 3 pertsonai hauen barne gatazkak edo azaltzeko. Eta mezu argi badago, hau da, festa bukatzen da, hutsunea dator, baina beste festa bat iritsiko da, eta aurrera egitea lortuko dugu. Eszenatokian Raimon Nabal, Oiana Barela eta ni gaude. Asko landu dugu gure pertsonalitatea piezan azaltzea. Lehenengo eduki genuen motivazioa oso argi genuen dantzari ezberdinez osatutako elenko bana genuela. Ikusiko dute, festa hortan gerturatu diren 3 pertsona, beraien barne hutsune horiek, baina baita ere barne hutsune horien jatorrian etor daiteken, nola aurre egin hutsune horiei, eta ze positiboa handagan aurre egitea barne ustasun horrei. Bai, oso argi izan dugu hasiera-hasieratik pieza koloretsu bat egin nahi genula, kolorea, festa jaia ikustea eta kontrastea. Hau da, jai edo festa horretan dagoen kolorea eta zoriontasuna adieraztea eta aldi berean hutsuneak ekartzen duen iluntasuna edo, eta asko jolastu dugu kontraste horrekin. Nahi izan dugu ja koloren asketa bat egon, ja berain arteko diferentziazio bate bai egoteko, gero nik orain arte erabili gabeko koloreak erabiltzea pentsatu. Eta bigarren motivazioa izan da arriskatzea.